Google Drive online biltzeko artxiboak eta bestelakoak biltzeko toki bat denez, antolaketa garrantzitsua izanen da. Nola antolatuko dugu Google Drive? Gure edozein disko gogor bat antolatuko genuen bezala, edo antolatuko genuken bezala. Antolatzeko dokumento guztiak nire unitatean egonen dire, eta antolaketa hori beti nire unitatean izanen da. Nire unitatean egonen edukiko ditut karpeta pila bat, horiek dira, eta horien barrenean artxiboak. Ikusiko dugu bideo honetan nola sortu karpeta horiek eta nola mugitu dokumentoak karpeta horietara. Horretarako joanen naiz lehen sortutako edo lehen erabilitako karpetara, eta hemen sortuko dugu karpeta berri bat. Nola sortzen dugu karpeta berri bat? Lehen bezala berria botoira joanta, eta hemen daukagu karpeta sortzeko aukera. Adibideak izena jarriko diot, eta karpeta honetan, karpeta orain utxik egonen da, eta karpeta honetan noski sarditzazkegu dokumento horiek edo beste batzuk nire unitatean edozein tokian ditugun dokumentoak. Nola mugitzen ditugu dokumentoak toki batetik bestera? Badaude modu bat, bino gehiago, arrastratu ditzazkegu, baina hori batzutan igual izan daiteke ezain erreza. Seguraski modurik seguroena behintzat izango litzateke hautatu nahi ditugun dokumentoak, nahi baldin baditugu biek batera, edo nahi baldin badugu banaka, eta eskuin botoiarekin klik eginez daukagu aukera bat eraman ona jartzen duena. Hau erabiliko dugu dokumentoak edo artxiboak mugitzeko nahi dugun karpetara. Hemen adibideak karpetara mugituko ditut, eta hemen bertan daukat, bino nahiko banu beste karpeta batera eraman, besterik gabe izango litzateke bilatzea nire karpeten artean. Kasu honetan, honen naiz, Driven dago, eta karpeta hau da. Sartu nahi ditut adibideak karpetan, hautatuko dut karpeta hori, eta eraman klikatuko dut. Erraten dit, karpeta hori partekatuta dagoela beste batzuekin ere, ongi da, eta eraman erraten baldin badiot, desagertu dira zeuden tokitik eta adibideak karpetan egonen dira. Karpetak sortu eta artxiboak bertan sartzeaz gain, baditugu beste pare bat aukera lagungarriak direnak antolatzeko momentuan, gure Drive hau antolatzeko momentuan. Hori ongi ikusteko, joanen naiz nire unitatera, hemen ikusten duzue artxibo eta karpeta pila bat ditudala, eta aukera daukat nahi ezkero karpeta bati kolorea aldatzeko. Kolorea aldatu erraten diot, eta jartzen dut naranja adibidez. Horrela noski, nik gehien erabiltzen ditudan karpetak errezagoa da aurkitzea. Hau besterik gabe laguntzeko modu bat da, eta laguntzeko beste modu bat izango litzateke karpeta hau edo beste bat, edozein karpeta bat, izardunetara gehitzea. Gehitzen baldin badut izardunetara, jartzen dit hemen izar bat, eta horrela etiketatu ditudan karpeta guztiak edo dokumento guztiak aurkituko ditut hemen ezkerraldean dagoen etiketa honetan izardunak. Ikusten duzue orain kap dagoela izardunen artean. Besterik gabe, beste lagungarri bat antolatzeko, gure disko hau antolatzeko garaian. Nahi baldin badut karpeta bati izardunetatik kendu karpeta hori edo etiketa hori kendu nahi baldin badiot, besterik gabe eskuin botoiarekin klikatuko nuke karpeta horretan, eta erabiliko nuke kendu izardunetatik. Eta noski gauza bera egin dezaket, zein karpeta batean kolorea aldatzeko, hau da. Berriro jartzen aldut zeukan kolorearekin edo beste bat hautatu. Gobierno de Navarra.
Nafarroako Gobernua.